Hau bakaixo, buktu berzaleok, bueno, ni lur errekondo naiz eta gaurkoan Miren Amurizaren basa liburuarekin atorkizue, bai? Igartza saria irabazion liburu bat da, eta benetan zoragarri jaintzait, naiz eta bizkaitarre zeon eta netzako irakurterreza ez izan, oso erronka zoragarri jaintzait. Bueno, lagurpen modura kontatu, ba, bueno, Sabina emakume zahar badala, altzerreka baserrian bizitena bere senarra izan zen anaiakin, hau da bere koinatakin, Henryrekin, gizona uzain duiten du, ze, bueno, Amerikan bizizan zen, Idahon, hankan butatu zioten bere garaian gangrenatu intzitzaiolako, eta beraz, ba, bera zain duiten du, bai, Henry han bizi da, eta Sabinak hartu du ardura, hartu zuen bere momentuan ardura, bera zaintzeko. Bere baserriko aberetaz gain, jende guztia ba, nahiko zakar tratatzen du, bai? Goxotasun edo afektua aberekiko adierazten du, eta gainontzekoekin ba, egoskorra da oso. Bere bizilagun edo zein familitik kanpo daun edo zein kide irutzaile interesan gatik urreatzen dana, kuxkuxeroa dela eta beti lehiakortasun bat sentitzen du. Eta gero familiak berekiko ba, adierazten duen kezka edo ba, bere lagundu nahi hori ba, mehatxu bezala hartzen du, edo irutzaio ba, ez duela nahiko baloratzen, eta beti bal, desiente aserretzen da bere hiru seme alabekin bai, Ester, Joseba eta Carmele dia. Hauek ba, proposatzen diote ba, Henry igual egoitza batean sartzi izango litzatekeela egokina, ba, beha jazarra daulako, Henryk beste laguntza batzu berditulako, eta beak mehatxu modun edo ofentsa modun hartzen ditu, ba, esan ez, ba, ea bera ez dala nahiko, ez ote dan nahiko, ba, Henry zaintzeko, eta heldua badala, baina hain digan indar desente ditula esan ez. Egia da baina heldua da hola, eta bera gre bai burua ez daukala dauneko un ondo, baina horri heltzen dio, baserriko emakumea da, eta basa hori, basati puntu hori badula nabaritzen da liburuan. Bueno, bere garrantziz, egunerokotasuneko garrantzizko gauzak dira etxeko aberiak zaintzia eta Henry zaintzia, eta aiatzea momentu baten, non bere hiru seme alabek edo, bueno, batez ere Carmelek eta Josebak hartzen duten erabaki bat Henry egoitzan sartzeko amari ezer esan gabe amaren bizkar, eta ama eurekin haserretzen da, eta buruaren dikere gehiago joaten zaio. Egia da, oso ondo dagoela kontatuta liburua, asko hartu naiz traman, eta merezi duela irakurtzea beraz, danoi animatzen zaituztet liburua irakurtzea.